Bidasoa ibaiaren bi ertzak batzen dituen zubiak 24 ordu soilik iraun ditu irekita. 2021 urtean itxi zuten Avenida Zubia eta duela 2 egun Frantziako Turreko txirrindulariak igarotzeko ireki zuten berriz. Baina hauek igaro eta berehala jarri zituzten berriz eziak. Irungo alkate Jose Antonio Serrano eta Hendaiako alkate Kote Serrano irekiera momentuan gerturatu ziren bertara eta atzo berriz itzuli ziren prefekturak hartutako erabakiaz kexatzeko eta datorren ostiralerako elkarretaratzea deitu dute. Herritarrak harrituta besteko haserrea azaldu dira eta berriz zabaltzeko eskatu dute. Bi aldeetan herri bakarra dela argi utzi dela argudiatuz. Gaur Bizkaiko aldun nagusia izendatu dute Gernikako juntetxean. 23 eta 2027ko Elisabete Etxanome jeltzale izendatu dute EAJaren eta PSren artean itxitako akordioarekin. Honela gehiengo osoa izan du. Elisabete Etxanobek, Iker Casanovak eta Raquel Gonzálezek aurkeztu dituzte Bizkaiko aldun nagusi izateko hautagaitzak, inbestidura saioa baino lehen eman dute ezagutzera EAJak eta PSren arteko akordioa eta egonkortasuna eta gobernagarritasuna bermatzen duen akordioa dela esan dute. Xehetasunak gaur arratsaldean emango dituzte jakitera. Urdaibaiko estuarioan garapen iraunkorrerako jarduera bereziak bultzatzen dituen ekintzetarako Espainiako gobernuak 40 milioi euroko diru laguntza emango du. Aipatutako ekintza horren artean, biosfera erreserba horretan Guggenheim Museoaren beste egoitza bat izendatzeko proiektua dago. Espainiako gobernuko ministroen kontseiluak eta Bizkaiko Foru Aldundiko gobernu kontseiluak atzo onartu zuten diru sail hori emateko hitzarmena. Bizkaiko Foru Aldundiak baditu 40 milioi euro gordeta proiekturako eta Espainiako gobernuaren ekarpena ere lortu da. Eusko Jaurlaritzak proiekturako beste diru sail bat onartzea soilik falta da. Eta 3 urteren ostean lan hitzarmena berritu dute gaudeko langileek, hala aniztasun funtzionala duten pertsonak zaintzan dituzten 150 beharginek euren lan baldintzak hobetu dituzte. Eta LAB sindikatuak prentza ohar bidez adierazi duenez akordioa langileek egindako mobilizazio lanuzte eta greba egunen emaitza izan da. Araban esklerosi anitzkotzaren alde bustiko da uztailaren 9an. Esklerosi anizkoitzaren Arabako elkarteak eta Vital Fundazioak busti zaitez 26. edizioa antolatu dute. Elkarteak jendea esklerosi anizkoitza duten pertsonei laguntzeko bustitzera gonbidatu du. Helburua, birgaitze zerbitzuak mantentzea, ikerketak babestea eta dirua biltzea da. Kaixo, eguerdion, turra izan dugu izpide azken egunetan eta honek eragindako hainbat gai dira tartean. Beste askoren artean, Irun eta Hendaia batzen dituen Avenida Zubia. Udane Arbeo dugu kameraren beste aldean, kaixo Udane, turra... Eziak jarri dituzte berriro Bidasoako Avenida Zubian uztailaren 3an ireki zuten, baina 24 ordu iraun ondoren berriro itxi dute. 24 ordu besterik ez du iraun izan ere, turra igarota berriro ere langileek esia jarri dituzte Frantziako poliziaren begiradapean eta oinezkoak ezingo dira berriro ere hortik pasa. Testuinguru honetan haserre daude bi aldeetako Irungo eta Hendaiako alkateak eta elkarretaratzea deitu dute. Ostiral honetarako izan ere adierazi dute iraingarria eta lotsagarria dela pasabidea eta Avenidako Zubia ixtea. Frantziako turrak Euskal Herria atzean utzi du. Irun eta Hendaia arteko Avenida Zubia uztailaren 3an irekita zegoen txirrindulariak handik pasatzeko. Gaur berriz itxita. Zubia irekitzeko prefekturaren baimena hilaren 3ako soilik zen. Eta udalangileek goizeko lehen orduan hasi dituzte itxira lanak berriro ere Frantziako poliziaren begiradapean. Eta bi herrietako herritarrek ezin dute eguneroko joan etorrietarako erabili Europar Batasuneko funtsekin berritutako azpiegitura historiko bat. Inguruan paseatzen ari zirenek harrituta eta batzuek haserre hartu dute albistea. Bidasoaren bi ertzak lotzen dituen eta turraren igaro bideak berriro irekitza lortu zuen oinezkoen azpiegitura historikoa 2 urtez itxita egon ostean egun baterako soilik ireki zuten.
Ordu batzuk besterik ez du Iron irekita abenidak. Arrisku terrorista argudiatuta 2021ko neguan itxitako zubia da hori. Uztailaren 3an ireki zuten Santiago zubitik Lapurdiruntz turra pasatzen zela eta Baionan helmuga zuen 3. etapa batean. Kotxezen Arrendaiako auzapezak eta Jose Antonio Santano Irungo alkateak bertan elkarrizkoa emanda irudikatu zuten zubiaren irekiera, eta aldarrikatu zuten ez dadila gehiagotan itxi pasabide hori, baina ez da hala gertatu. Avenida zubia berriz irekitzerakoan Ezernarrok azpimarratu zuen frankismoko ordurik ilunenetan ere zubi hori etzela inoiz itxita egon. Izan ere azpimarratu zuen zentzugabekeria zela oinezkoentzako pasabide hori iste jarraitzea. Frantziako poliziek urte hasieran Santiago zubiaren mugako kontrol iraunkorrei uko egin eta gero. 2021ko urtarrilaren 14tik Izpaldude eta Larraineko pasabideak itxita daude. Eta horrela jarraituko du oraingoz Avenida zubiak ere, naiz eta turraren pasabideak eragindako oinezkoentzako pasabide horren askapenaren irudipena izan. Gaur Bizkaiko Ahaldun Nagusia izendatu da Gernikako Juntetxean 2023-2027ko Elisabete Etxanobe jeltzalea izendatu dute EAJaren eta PSren artean itzitako akordioarekin, honela gehiengo osoa izan du. Elisabete Etxanobek, Iker Casanovak eta Raquel Gonzálezek aurkeztu dituzte Bizkaiko Ahaldun Nagusi izateko hautagaitzak, inbestidura saioa baino lehen eman zuten ezagutzera EAJak eta PSren arteko akordioa eta egonkortasuna eta gobernagarritasuna bermatzen duen akordioa dela esan dute. Xehetasunak gaur arratsaldean emango dituzte jakitzera. Kotu behar dugu gure politika egiteko moduak. Eta aldaketa hoien aurrean Euskal Herria Bilduk proposatzen ditu 3 aldaketa nagusia, 3 berrikuntza. Lehenengoz eta behin, azterketa berri bat. Bizkaiak behar du azterketa berri bat. Bigarrenik, politika egiteko modu berri bat. Eta 3. nola ez, kontenidu berriak, politika berriak. Azken finean, egoera honi era kolektibo batean erantzun behar diogu. Era kolektibo batean, eta jendea berriro konektatu behar du politikarekin noski. Azken finean, politika eta instituzioak jendearen zerbitzuan dauden tresnak, jendearentzako egindako tresnak dira. Instituzio honen ateak ireki egin behar dira, itzuli behar zaio herriari instituzio honen jabegoa. Gure proposamenak, gure aukerak, nire hautagaitza, EH Bilduren hautagaitza aurkezten dugu gaur, eta pentsatzen dugu politika berriak ere egin behar dira. Kontenidu berriak jarri behar direla mahai gainean, baina noski, hori guztia lotuta egon behar du aurretik egindako azterketa honek. Hurbileko erakunde bat nahi dut, herritarrei entzungo deutzena, pertsonak zaintzea eta gure sustraiak zaintzea. Eta aldi berean, ausarte izango dana, mundura urten eta Bizkaia bizitzeko eta inbertitzeko leku egokia dela aldarrikatzeko. Atzera begiratze horretan, oraintzungo bigarren une batek duela 38 egunera garamatza, maiatzaren 28 hain zuzen. Egun horretan, bizkaitarrok, batzar nagusi hauetan ordezkatzen gaituzten pertsonak aukeratu genduzan. Ganbera osatzen dugun 51 ahaldunok gizarte hau ordezkatzen dugu eta ari zor gatzaizkio. Badakit, danok oso gogoan daukagula hori, eta espero dut legealdi osoan zehar herritarrek eskatzen deuskuen erantzukizunarekin jardungo dugula. Nik konpromiso hartzen dut, batzarkide gisa hala jarduten eta nola ez, izendatua banaz ahaldun nagusi gisa baita. Une oro herritarren ordezkari garela aintzat hartuz. Arabako Foru Aldundiko gobernuko diputatuek ere kargua hartu dute, EAJak eta PSek alderdiek akordioa sinatu ostean, Ramiro González ahaldun nagusi izendatu zuten 3. jarraian, baina gehiengo osorik gabe. Foru gobernua osatuta EAJak 6 sail zuzenduko ditu eta PSek 3. Azpimarratzekoa da Gorka Hurtaran, Gasteizko alkate ohiak gizarte politiketako foru diputatua izango dela. Como señalé en mi intervención durante el pleno de investidura, el gobierno foral será Gonzalo de Zuazo, Ogasun, Finantza eta Aurrekontu Saila. Prometo defender los autogobernu eta askatasunaren seinale baitira justizia handitzeko.
Hitz ematen dut, Arabako foruak ohitura eta usadio foruak ohitura eta usadio onak gordeko ditudala. Autogobernuek Eta uztailaren 23an izango ditugun hauteskundei helduz, Maria Luisa García Gipuzkoako PSeko kidea izan da gaur gurean eguerdiko magazinean. Jarraian elkarrizketa izango duzue. Ilusio handiarekin eta indarra handiarekin ere. Pentsatzen dugu momentua une hau oso garrantzitsua dela, aukera paregabea daukagu berriro gobernu progresista bat eratzeko, edo beste gobernu mota bat atzerakoia eta denok ikusten ari gean ze politikak nagusitzen ari diran, eratu diren horrelako gobernutan, ultraeskuinarekin, beraz oso motibatuta, eta baita ere, beste aldetik oso garbi daukagu gure erantzukizuna eta gure ardura momentu honetan. Carles Puigdemont, Kataluniako presidente ordeak, eurodiputatu gisa dagokion immunitatea galdu du, Europar Batasuneko Justizia Auzitegiak suplikatorioa onartuta. Honekin batera, Toni Comín eta Clara Ponsattik ere. Aldiz, Boiek aurreratu du, Luxemburgok ebatzitakoak bide ematen duela argudiatzeko gorenak ez duela eskumenik Puigdemont, Comín eta Ponsat emaitzeko. Un clam alt i clar que volem llibertat i volem democràcia. Que volem tota la gent que és a la presó o els que són fora a casa, en llibertat. ¿De qué condenas usted se refiere? ¿De qué juicio usted se refiere? ¿De qué delitos usted se refiere? Bueno, pero eso no, tío. Carlos Nato. So, the decision of the European judiciary protects our political rights. Pablo González, euskal kazetariaren familiak eta lagunek kazetariaren eskubideen alde presioa egiteko eskatu diote Europako Parlamentuari. Bizitak eta deiak eskatu dituzte, baita epaiketa izan arte askatu dezaten. Espetxeko baldintzak eta akusazio zehatzik ez izatea salatu dute. Espainiako gobernuaren babes falta nabarmendu dute eta babes politiko handiagoa bilatzen da Europan. Eurodiputatuekin bilerak eskatu dituzte kasuaren berri emateko. Udan erengana itzuliko gara, Zubietako erraustegiak zu txiki bat izan du tamaina handiko hondakinen hobian. Ez da errauskailuak akatza izan duen lehen aldia. Zer gertatu da oraingoan, Udane?
Donostiako Zubieta erraustegian sute bat izan da astearte honetan antza goizeko 8 aldera piztu zen, baina ez zen alarmari zabaldu inguruan. Gipuzkoako hondakinen kontsortzioaren arabera tamaina handiko hondakinak birrintzen diren zuloan piztu zen sutea, mankomunitate batetik material sukoia deskargatu delako. Sutea txikia izan da eta 2 ordutarako jada itzalita zuten, kanpoko laguntzari behar izan gabe eta partzuergoa gaineratu du, ez zela kalterik izan. Gurasos plataformak ordea adierazi du ez dela erraustegian pizten den lehenengo sutea gutxienez 4. izan dela eta ezin dela esan kalterik ez dela izan, ke oso indartsua zabaldu baitzen inguruan eta kea bera baita kaltegarriena. Bada, Urdaibain egin nahi den Guggenheim Museoa ere dugu izpide, izan ere proiektuak 40 milioi euro jasoko ditu Espainiako gobernuaren eskutik. Orain Eusko Jaurlaritzak zein ekarpen egingo duen argitzea falta da, zein xetasun ditugu, Dane? Datorren legealdian Bizkaiko Foru Aldundiak izango den eginkizun nagusietako bat izango da Urdaibaiko Guggenheim Museoari bultzada ematea. Orain Eusko Jaurlaritzak zein ekarpen egingo duen argitzea falta, bai Bizkaiko Foru Aldundiak baita Espainiako gobernuak 40 milioi euro bideratu dituzten honetan eta aintzat izan behar dugu proiektuak orotara 130 milioi euroko aurrekontua duela. Espainiako gobernuak 40 milioi euroko diru laguntza ematea erabaki du Urdaibaiko estuarioan garapen jasangarriko jarduera bereziak bultzatzeko ekintzak egiteko. Ekintza horien artean dago Guggenheim Museoa izango dena, Bizkaiko biosfera erreserba horretan. Bilboko pinakoteka handitzeko proiektuak erreserbaren barruan dauden Gernikako eta Muruetako lurrak okupatzea aurre ikusten du. Urdaibaiko Guggenheim Museoaren aurrekontua 130 milioi eurokoa da, eta EAJarekin lortutako akordearen ondoren iritsi da Madrildik azken albistea. 40 milioi euro emango ditu Espainiak Urdaibaiko natur balioak indartu nahian. Luzea izan da, egia esan, jendea implikatu, konbentzitu egin behar izan genduen, ministrea bera egon zan hemen, ze garrantzi eukan ekologia aldetik begituteko. Astearte honetan sinatutako akordioa Bizkaiko batzar nagusiek berretsi beharko dute, eta Bizkaiko Foru Aldundia jakitera eman duenez, Guggenheim Bilbao Museoa etengabe zabaltzaren helburua da besteak beste Urdaibaiko biosfera erreserba naturalaren inguruko natura balioak indartzea. Lehengo industriako kalekuen ordez ingurumena errespetatzen duten eta ingurumena integratzen duten espazioak jarriz. Hitzarmenak zehazten du ingurumen jarduketek 63.500 metro karratutik gorako lurzoruaren deskontaminazioa, Muruetako itsasadarraren fluxu naturala lehengoratzea eta espazioak birnaturalizatzea ekarriko dutela. Bizkaiko Foru Aldundiak 40 milioi euro erreserbatu zituen bere aurrekontuetan. Handitze proiektuaren finantzak eta osatzeko, Jaurlaritzak xede horretarako beste partida ekonomiko bat onartu beharko luke. Bingen Zupiria bozeramaileak diru laguntzaren berri izan ondoren egindako adierazpenen arabera, lakuak dagozkion konpromisoak hartuko ditu Guggenheim Urdaibairekin, definizioak aurrera egin ahala eta eskualdan dituen eskumenen arabera. Langabestiak bera egin du ekainean Hego Euskal Herrian. Maiatzean baino 2.643 langabetu gutxiago daude. Hori bai, emakume langabe gehiago daude gizonak baino. Langabeen 48,9% baitira emakumezkoak. Kontratu gehiago sinatu dira, baina gehienak aldi baterakoak dira. Izan ere, naiz eta lan erreformak aldi baterako kontratu gehienak debekatu, enpresek saihesbideak topatu dituzte. Langabeziak bera egin du ekainean Hego Euskal Herrian. Maiatzean baino 2.643 langabetu gutxiago dago, eta joan den urteko ekainean baino 4.179 gutxiago. Datu horiek Espainiako Lan Ministerioak eman ditu. Hala ere, nabarmendu behar da datuek agerian uzten dutela langabeziak gehiago eragiten diela emakumei. Bestalde, kontratuei dagokienez, joan den hilean 1.000 pasata sinatu ziren, aurreko hilean baino 11.692 gehiago. Hobekuntza ez da lurralde guztietan gertatu, Arabak 170 kontratu gutxiago izan baititu. Hori bai, kontratu gehienak aldi baterakoak dira, 175 alegia. Izatez, 2021ko lan erreformarekin aldi baterako kontratu gehienak debekatu egin zituen Madrilgo gobernuak, baina enpresek topatu dituzte saihesbideak langileak epilekin baterako kontratatzeko.
Bestelakoan, langabeziaren datuen hobekuntza ez dator gizarte segurantzako afiliazioaren beherakadarekin. Hego Euskal Herrian, 103 afiliatu gutxiago baitaude ekainean. Hala, datu horiekin askotariko irakurketak egin dituzte. Idoia Mendia, Lan eta Enplegu Sailburuak, eta Mari Carmen Maestu Eskubide Sozialen Kontseilariak irakurketa positibo egin dute. Oso bestelakoa da, ELA sindikatuak egindako irakurketa. Adierazi baitu, langabezi tasa 9,9,9koa dela Hego Euskal Herrian. Europar Batasuneko batazbesteko 6,2tik urrun. Lab sindikatuak beraldetik, oharra bat argitaratu du, eta kalitatezko enplegu ezak genero arrakala areagotzen duela ohartarazi du. Komisiones Obreras sindikatuak kontrara ontzat jo ditu langabezi datuak. Hala ere, enpresa buruei eskatu die kontratazio egonkorraren aldeko apustua handitzeko. 3 urteren ostean lan hitzarmena berritu dute gaudeko langileek. Hala, aniztasun funtzionala duten pertsonak zaintzan dituzten 150 beharrik euren lan baldintzak hobetu dituzte. Eta lab sindikatuak prentza bidez adierazi duenez, akordioa langileek egindako mobilizazio, lanuzte eta greba egunen emaitza izan da. 3 urteren ostean lan hitzarmena berritu dute gaudeko langileek. Hala, aniztasun funtzionala duten pertsonak zaintzen dituzten 150 beharginek euren lan baldintzak hobetu dituzte. Adostutakoari esker, langile guztiek 120ko eta zaintzaileek 153ko soldata igoerak izango dituzte. Eta lab sindikatuak prentza bidez adierazi duenez, akordioa langileek egindako mobilizazio, lanuzte eta greba egunen emaitza da. Besteak beste, hauek dira lortutakoak, erosalemena bermatzen dituen soldata igoerak, lanaldi murrizketa, lanaldi jarraituak errasteko neurriak, prestakuntzan hobekuntzak, hala nola, enpresak bere gain hartzeatetak, joan etorriak eta 400 eurorainoko matrikularen kostuak elkartetik kanpoko ikastoretarako. Eta horrez gain, euskarekiko konpromisoak hartu ditu gaudek. Langileek Bizkaiko Foru Aldundia egin dute erantzule zerbitzuaren kalitatea prekarizatu eta zenideak eta langileak aurrez aurre nahi dituen sistema bat inposatzeagatik. Edonolare sindikatu abertzaleak nabarmendu du akordioa langileek egindako borrokagatik izan dela. EHUk lanaldi osoko ordezkapenak murriztu dituela salatu dute irakasle eta ikertzaileek. Elkarretaratzea egin dute Bilbon eta errektoretza taldeari prekarizazio asmoak zuzentzeko eskatu diote. Bien bitartean EHUren klaustroak ikasleen arau haustei eta zigorri buruzko araudi berria onartu du. Ikartzen ari garen langile asko egoera prekarioak eta diskriminazioa pairatzen ari gara. Bereziki 3 kolektibo dira egoera larrian daudenak. Batetik, lanaldi partzialdun irakasleak. Irakasle hauei bakarrik klase eta tutoretza orduak ordaintzen zaizkie. Eta ezinbestez burutzen dituzten gainontzeko jarduerak, klaseen prestaketa, kudeaketa eta formazioa ez zaizkie aitortzen, hilean 800 eurotik beherako soldatak dauzkate. Emakumeren beka baten bidez, bikotekideek andra edadetuei pairarazten dieten bortxa ikertu dute. Fenomeno ikusezina dela detektatzeko zaila ere bai dela diote, baina ikerketearen arabera adineko 4 emakumetik batek indarkeria matxista pairatu du. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan burutu dute ikerketa 75 urtetik gorako emakumezkoen artean. Iristen zen eta beti zegoen zerbait gaizki. Gaixotzen zaitu. Emakume nagusien kontrako indarkeria matxista da ikerlanaren ardatza. Honetan berresten da adineko emakumeak askotarikoak direla, baina adinak euren zaurgarritasunean eragina duela. Izan ere, indarkeria honek baditu berezitasun batzuk zaurgarritasun hori areagotzen duena. Lehena, emakume nagusien ikusezintasuna gure gizartean. Bestetik, gizarte oso matxista batean izan dira gizarteratuak. Azken urteetan, emakundetik arreta berezia jarri zaie adineko emakumei.
bai kanpaina berezi eta ikerketen bitartez. Eta orain beste pauso bat ematen dugu ikerketa honekin. Jon Aranbururen senide eta lagunek erakundeen elkartasun eza deitoratu dute Sorian ultren erasoa jasan ostean. Oharrean salatu dute inork ez duela bere gain hartu jasandako erasoaren erantzunkizuna eta ondorio alta horren atzean ultraeskuinaren impunitatea dagoela iritzi diote. Prest daude azaldu duten gertakarien ikerketaren amaieraraino iristeko eta justizia eta epaiketa eskatzen dute errudunentzat. Araba, esklerosi anizkoitzaren alde bustiko da uztailaren 9. Esklerosi anizkoitzaren Arabako elkarteak eta Vital Fundazioak busti zaitez 26. edizioa antolatu dute. Elkarteak jendea esklerosi anizkoitza duten pertsonei laguntzeko bustitzera gonbidatzen du. Helburua birgaitze zerbitzuak mantentzea, ikerketak babestea eta dirua biltzea da. Espainiako gobernuak osasun zentro soziosanitario eta farmazietan maskarillak kentzea onartu du. Aldizkari ofizialean argitaratu da eta hortaz bukatu da erabili beharra. Neurri honekin batera bukatzen dira duela 3 urte ezarritako murrizketak. Nola nahi ere muztikoen erabilera beharrezkoa izaten jarraituko du ezaugarri bereziak eta paziente inmunodeprimituak dituzten osasun guneetan, zaintza intentsiboetako unitateetan, onkologiko eremuetan, ebakuntza geletan eta larrialdietan. Eta Gasteizko gizarte zerbitzuen arreta jasotzeko hitzorduak 0-10 zenbakiak eskuratu daitezke, neurri berriak eragina izango du soilik dagoeneko arreta jasotzen ari diren pertsonentzat. Hau da, jarraipena egiteko kasuetarako eta ez lehen aldiz eskatzen dutenentzat. Udalaren telefonoan 0-10 zenbakia edo 945-16-1100 zenbakian eskatu ahal izango dute hitzordua.
Araban jarraituz, Santa Catalina lorategi botanikoaren lagunen elkarteak martxa berezia antolatu du eta martxa batekin lotuko ditu Olarizuko eta Santa Catalinako lorategi botanikoak uztailaren 8an. Bigarren edizio izango da eta 17 kilometro egingo dira Gasteizko Eraztun berdearen eta Zadorraren ibilbide berdearen artean. Nazioarteko Federazio idazkari nagusia kargutik kendu dute Euskadiren aurkako kanpaina egiteagatik. Aldiz, Julian García Angulok idazkari nagusia izateri utzi arren Espainiako buru izaten jarraituko du. Nazioarteko Federazioak uztailaren 29an bozkatuko du Euskadikoak kide izateko estatutuak aldatu edo ez. Estatutuak aldatuz gero jarraian bozkatuko dute Euskadiko Federazioa onartu edo ez. Ondorioz, Euskal Herriko instituzio eta eragilei honako eskaera hauek egiten dizkiegu. Munduko pilota batzarrari eta Euskal Pilota Federazioei eskatzen diegu jarrai dezatela egoera honi irtenbide bat aurkitzeko lanean eta har ditzatela helburuak lortzeko bidean behar diren erabakiak. Besteak beste, nazioarteko Euskal Pilota Federazioan Euskal Pilota Selekzioa ofizializateko Aurrez aipatu bezala, Maria Luisa García izan dugu gaur gurean eguerdiko magazinean eta bere elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian. Bada, 12 pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea eta horretarako hemen dugu gaur gurekin Maria Luisa García Gurrutxaga, PSOEko Gipuzkoako zerrendako bigarren hautagaia, ondo etorri. Gurera eta tira dagoeneko baitu han eta hemen, zerrenda guztien izen guztiak, herri ordezkaritza izan duten 13 hautagai zerrenda liatuko dira Gipuzkoan diputatuen kongresurako eta bertan PSEtik bigarrena zuzeu zaitugu nola iristen diozu ez, irekiko den etapa berri honi? Bueno, ilusio handiarekin eta indarra handiarekin ere. Pentsatzen dugu momentua une hau oso garrantzitsua dela, aukera paregabea daukagu berriro gobernu progresista bat eratzeko, edo beste gobernu mota bat atzerakoia eta denok ikusten ari gean ze politikak nagusitzen ari diran, eratu diren horrelako gobernutan, ultraeskuinarekin, beraz oso motibatuta eta baita ere beste aldetik oso garbi daukagu gure erantzukizuna eta gure ardura momentu honetan. Bai ez, egia da aipatzen zenunaren sentsazioa bagabiltzala bizitzen kanpaina aurre honetan, egia da ez, geroz eta gogorragoak badiru digitela, hala ere agian uneak behar du ez, gogortasun hori kanpainetan?
Nire ustez, gogortasuna ez, gauza bada firmotasuna, tinkotasuna, bakoitza bere proposamenetan eta bere ideietan, beste gauza da gogortasuna, ze batzutan, nire ustez momentu honetan gogortasuna baino gehiago da. Momentu honetan dago izugarrizko kanpaina, deskalifikazio kanpaina, sanchismo horren aurka, ez dakigu oso ondo, zer den hori, sanchismoa indargabetze hori, eta bueno, poliki baita ere ikusten da, Rodríguez Zapatero presidente horiak esan duen bezala, indargabetze hori azkenian da, Alderdi Popularrak bere burua indargabetzea, jarraitzen ari diren erritmoarekin, ze orain erreforma laborala ona omen da, baina, bueno, momentuz oraindik Tribunal Konstituzionaletan dago, eta, bueno, eta zenbat neurri ez omen dira intxarrak, ez? Ez bozkatu ondoren, orduan, gogortasuna ez dakit. Momentu honetan, inkoherentzia hutsa ikusten denik Alderdi Popularraren kanpainan eta jarreretan. Gainera, proiektatzen ari da ez, oso polarizatutako egoera bat, ezkerraren eta eskumaren artean, zantzu batzuk eman dituzu dagoeneko, baina horrela bizitzen ari dizarete ez, ezkerra eta eskumaren arteko gatazka bezala. Nire ustez horrela da. Nire ustez bi aukera daude momentu honetan, edo gehiengo progresista bat eratzea Alderdi Sozialistaren lidergoarekin, edo PP eta Vox. Ez dago besterik. Beste batzuk esango dute daudela beste aukerarik, baina nik ez dut uste beste aukerarik daudenik momentu honetan. Eta garbi esan beharra dago, Sánchez eta Feijóo ez direla gauza bakarra, eta batzuk horrela jartzen ari dira eszenarioa, eszenatokia, eta hori ez da hola, ez da justua. Eta nire ustez gainera Euskadiko biztanleriak garbi ikusten ari da hori, momentuaren, ez dakit nola esan, momentu latza dela, oso latza dela, eta nunbait indarrak kontzentratu behar direla, ze ez da inongo txorakeria, eta inongo, ez dakit, gauza leuna gertatzen ari dana. Oso grabea da. Zentzu horretan gainera ez, azken inkestek akusten dute nola bertan PSek goraka egingo duen, edo garaxe iragartzen da printzipio, zeia da baina ez, aipatzen nuen eskema horretatik urrundu nahi direla bertako beste alderri batzuk izan EAJ edo eta Euskal Herria Bildu, ez? Nola erreparatzen diezue hauen kanpainei? Bueno, bere kanpaina da, eta bueno, eskubide osoa dute bere kanpaina egiteko, baina nire ustez garbi dago zer dago jokoan momentu honetan. Eta jokoan dago Euskadiren gure lurraldearen bilakaera baita ere, hau da, gure biztanleek ikusi dute ere gobernu honen neurriak onuragarriak izan direla bere bizitzarako eta bere eguneroko jardunetarako eta bizitzarako. Eta berdin, eta hori dena momentu honetan zalantzan edo kolokan dagoela. Orduan, nire ustez, kontuz ibili behar dugu zemezuak bialtzen dugu biztanleri momentu honetan. Nire ustez, garbi dago momentua dala eskuina, ultraeskuina edo progresismoaren arteko lehia edo aurrera jotzen dugu edo atzera jotzen dugu. Atzera, baina atzera 40 urte, ez 10 urte, atzera 40 urte. Ez agian bilatzen dabiltza, ez? Balantza hori nora mugitu giltza izatea horren lehian badira sartuak EAJ eta Euskal Herria Bildu? Ez dakit, pesatzen dut, baiet, ez dakit. Nik pesatzen dut eta berriro esango dizut, momentu honetan pensatu behar degula zein dan benetan denok aurrean daukagun egoera eta ze eragina izango duen Espainiako gobernu atzerakoia eta ultraeskuinekoa guregan, hemen, Euskadin.
Eta ni pentsatzen ari naiz, hezkuntzan, pentsatzen ari naiz euskeran, pentsatzen ari naiz zenbat gauzetan orain arte hemen konsensu akordio handiak egon direna, gure artean, ea hoiek desegin egingo direla momentu honetan. Orduan kontuz asko dago jokoan, ez bakarrik Espainian, hemen ere behitu adibidez zer gertatzen ari da Valentzian elebitasunarekin. Orduan, horrelako atzera pausoak ez da bat, ez dugu onartuko. Orduan, kontuz hemen ere. Ez da, ipatzen genuen lehenxago ez Eusko Jaurlaritzak aste honetan ataratako, inkesta galdeketa horien emaitzak, eta hor, tartean, bai aldaketa, hainbat aldaketa agertzen dira, baina bat badugu Gipuzkoan bertan, nola PSEek, aukerak dituen Unidas Podemosen ordezkaritza bat, kentzeko nola erreparatzen diozu honi, izan ere, badago itxaropenerako asko. Bueno, nik ez nuke esango PSEek kentzen diola. Ezer sumarri. Ustez, biztanleen bozka soberanoa da, eta biztanleek erabakiko dute zer egin, bere bozkarekin. Hemen ez da kendu edo ez kendu, baizik gehitu egin behar dugu. Nik hori oso garbi daukat. Orduan, nola ikusten nik, inkesta bat da. Indarra ematen duela, nei pertsonalki, bai. Nik, eta kizun bezala, kongresuan egon naiz, azkeneko hilabeteetan, izugarrizko bizipena izan da, eta gustatuko litzaidake berriro jutea, batez ere, Gipuzkoarrak eta Euskaldunak ordezkatzeko, nola ez. Baina nik ez dute ikusten kendu edo ez kendu, baizik biztanlerien bozka mobilizazioa eskatu nahi dut, jendea ondo pentsa dadila zer dago jokuan eta bere kontzientziarekin pentsatu ondo zer bozkatu behar duen. Ipatuzu inoiz ere ez, ziklo berri baten eskaria nabari daitekeela herritarren artean? Gerta daiteke, ez, hori konfirmatzeke dago, ez, baina bueno, garbi dago Euskadiko biztanleriak nolabaiteko apostu bat egin baldin badu, eskerrerako apostu bat egiten ari dela, eta hori nabaritzen ari da, ez? Orduan, bueno, hor berdin egon daiteke ziklo berri bat, edo ikusiko dugu, baina, bueno, gerta daiteke horren atarian egotea, ez? Ipatzen zenuen ez, nola azken denbora honetan kongresuan bertan izan zaren, Elorza ordezkatzeko joan zinen bertara, konta iguzu ez, nolakoa da bertan egotea, zer balorazio egiten duzu orain artean bizitakoaz? Bueno, balorazio pertsonala ezin hobea da, izan da izugarrizko erronka, polita, eta, bueno, asko ikasi dut, jende asko ezagutu dut, izan da paregabea, izan da privilegio bat, eta ohore bat Gipuzkoarrak ordezkatzea. Eta, bueno, gainera izan dut aukera, hemizikloan hitz egiteko, eta oso, ez dakit nola esan, ilusionantea, eta politikoki baita ere, politikoki denok dakigu azkeneko hilabeteak oso korapilatsuak izan direla, zentsura mozioa tartean egon da, botazio batzuk oso korapilatsuak egon dira tartean, baina izan da bizipen izugarria. Hala ere ez, taldak berak PSOEk egindako lana zer nabarmenduko zenuke ez, nahiz eta horixe esaten zenuen bezala garai korapilatsuak ere izan diren. Nabarmenduko nuke 200 lege baino gehiago pasa direla, gehiengo progresista batekin kongresuan. Lege guzti hauek izan dira agenda soziala, nunbait, eta lehenetsi egin duten legeek. Denok dakigu ze legealdia izan dan, pandemia, gerra, Ukrainiako gerra, oso zaila, baita ere oposizio bat, izugarrizko oposizioa, hau da, oso gogorra, oso bortitza, gogorra baino gehiago bortitza esango nuke, eta akordiotara iristea oposizioarekin ezinezkoa izan da, nahiz eta estatu asuntutan ere, beraz, egoera korapilatsu horretan 200 lege pasatzea
lege oso importanteak nik azpimarratuko nuke pensioen jasangarritasuna eta revalorizazioa, aipatuko nuke etxe bizitza legea, aipatuko nuke ere eutanasia, eta aipatuko nuke hezkuntza legea, ni hezkuntza mundutik nator, eta hezkuntza legean nire ustez instrumentala izan da, batez ere lanbide heziketaren arloan. Orduan, nire ustez agenda, eta gero gobernuak hartutako neurri sozialak, baina agenda nire ustez oso positiboa da. Gainera aipatzen zenuen ez, ehunka lege aurrera eramandakoak eta guztiak herritarren bizitzako hobetzera bideratutakoak. Beraz, gizartean, ez, azken Pedro Sánchezen azken gidaritza honetan gauzak aldatu dira. Hori bermatu benezak ez da? Gauzak aldatu dira gizartean bertan. Nire ustez, gizarteak ikusi du badaudela bi era desberdinak krisialdi baten aurrean, ez? Gogoratu lehendabiziko, azkeneko krisialdian, Rajoy gobernuaren egindako murrizketak, murrizketak, sanidadean murrizketak, hezkuntzan murrizketak, leku guztietan pensioen hutsa famatua desagertu egin zan, Zapatero lehendakari horiak bete eta utzi zuena. En fin, biztanleria izan zen krisialdia ordaindu zutenak, ez? Kasu honetan desberdina izan da. Gobernuaren jarrera izan da biztanleria babestea. Eta hori nire ustez ikusi egin da. Baita ere esan beharra dago, Europatik etorri den Europako jarrera ere desberdina izan da krisialdi bakoitzean. Oraingo honetan nire ustez Espainiako gobernuak eta Portugaleko gobernuak ere asko eragin handia izan dute krisialdi hau nola enfokatu den eta ze politikak aurrera eraman diren Europatik, batez ere funtsak, Europatik etorri diren funtsak. Eta, ikusi beharko genuke Alderdi Popularra eta Voxeko gobernu batean Vox anti-europearra izan da, beraiek aitortuta, ze nolako jarrerak eta ze nolako politikak eramango lituzkete Europan, eta ze nolako borroka egingo zutenan gure alde, hori ikusi beharra dago. Hasieran ere hartarazten zenuen, etor daitekeena talako eskema bat gailenduko balitz, egia da, gero ez da gehiago entzuten dugula ez krisi anitzko hitz baten garaian bizi garela, beraz PP edo PP Vox bat agertuko balitz Espainiako gobernuan garaie, iluntasuna baino ez litzateke etorriko. Nire ustez bai, eta nire ustez ere biztanleriak hiritarrak ikusten ari dira hori, eta nire ustez nik esango nuke mundu moderno hau edo gure mundu hau, mundu garaikide hau ez dutela ulertzen. Beraiek nahi dute bueltatzea, ez dakit ze nolako garaiteetara, nun mundu ideal batean, inoiz ez dela existitu, batera nahi dute bueltatu, egiaz betetako edo zertazak betetako mundu batera, hori ez existitzen, zuk esan dezun moduan, gaur egun zalantza ez beterik mundu batean gaude, eta krisialdi bat, eta bestea, etorriko zaigu aldaketak etengabe ematen ari dira, digitalak, gizartean, hor daukagu multikulturalismoa, hor daukagu inteligentzia artifiziala, hor daukagu zenbat gauza, eta horiek margultasunarekin eta baita ere etorkizunaren zentzuarekin begiratu behar zaie eta aurre egin behar zaie. Nik ez dut ikusten hauek kapazitatuta horrelako mundu batean, lidergo bat eramateko. Hauek atzera begiratzen dute eta aurrera begiratu behar da.
Ez hortxe mezua eta tarteka aipatzen genuen, ez? Azken hilabeteak nola izan diren politikoki korapilatxoak eta hor baitartean aipatzea, ez? Jende asko harrituta harrapatu zituela, ez? Pedro Sánchezen azken iragarpena nola hauteskundeak aurreratzeko, ez? Hartutako erabakian berresten zarete? Bai, noski baiet. Garbi dago egoerak eskatzen zuela, hau da, ez bakarrik barruko egoera, baizik Europa mailako egoera eta aurrean ditugun erronkak, ez? Batzuk ja komentatu ditut, orduan egoera argitu beharra zegoen. Zer nahi du biztanleriak aurrera jo, gobernu progresista batekin eta agenda soziala indartu eta ekonomia modernitzatu eta aurrera jo, era ekitatibo batean, edo nahi dugu, esaten dana, más de lo mismo, ez? Ezagutzen ditugun politika, jendeari erreparatzen ez diotenak, eta errezeta ekonomikoak ez dakigu ezerre, ze politika ekonomikoak eramango ditu aurrera Alderdi Popularrak Voxekin. Ez dakigu, bakarrik dakiguna da, sanchismoa indargabetzea edo derogatzea. Hori da dakigun gauza bakarra. Eta gero, orain bi gauza dakigu. Beste bat, badakigu, Alderdi Popularra Voxekin akordiotara iritsiko dela Espainiako gobernurako bai edo bai. Gaur bertan esan du Núñez Feijóo jaunak. Orduan, badakigu zer daukagu tartean eta zer dago jokuan. Ja da badagoela kezkarez nola udaran badiren, ez? Bai, agenda oporretan izango den, abstentzioa ikusi dugu ez azken urteetan de facto gora egin duela, nola erreparatzen diozue horri? Nik konfiantza handia daukat jendearen erantzukizunean. Eta ni, mugitzen naiz denok bezala, ez? Kalean, dendetan, lagun artean, eta nik kezka handia ikusten dut eta bildurra ikusten dut. Preokupazioa handia. Eta, pentsatzen dut jendeak, ondo pentsatuko duela, oporrak egiteko badago denbora, korreoz boskatzeko baita ere, egin daiteke, inongo arazori gabe, naiz eta batzuk esandakoak, berez, nik mobilizazioari deituko nioke. Beraz, zalantzati denari oraindik ere arrazoiak nahikoak eman dituzu dagoeneko, ez? Bozka emateko alare zalantzati denari zer mezu helaraziko zenioke? Hori, ondo pentsatzeko, zer daukagu jokuan eskutartean. Edo aurrera jotzea, agenda sozial batekin, ekitatean, hau da, berdintasunean denontzat, eskubide berdinak bermatzen denontzat, ekonomia modernizatzen, reforma laboralean sakontzen, kontratu indefinidoak edo mugagabeak, baita ere eskutartean gelditu zaigu legealdi honetan paridade legea, hori emakumeentzako oso importantea izango da, soldata arrakalada eta kristalezko zapaiak apurtzeko, eta emakumeok gea biztanlearen erdia, baino pixkat gehiago, berez nik emakumeen mobilizazioarekin oso optimista naiz, eta hori, ondo pentsatzeko eta mesedez juteko bozka ematera. Momentuak eskatzen du. Gero bukatu baino lehen aipatzea, ez, nola, bete, ez, korapilatzu zaritu garela, ez, gertutik jarraitu behar izan duzu ere, sumar indartu arteko ibilbide guztia, ez, ikusi dugu prentsa orokorra, nolako interesak izan dituen ere, eta tira, ez, ikamikak askotan, nola handitzen diren baitaren, nola bizi izan duzu ezuek prozesu guzti hau? Ni pertsonalki preokupazioarekin, esaten nun denbora pasatzen ari zala, eta akordioa batzutan, beraien arteko akordioa, ikusten zan pixkat urruntzen zala, ez? Baina, azken funtsan lortu dute, ni asko postu naiz, eta nik badakit
presidenteak Pedro Sánchezek berak ere pertsonalki asko postu egin dela, eta alderdi sozialistarentzako da importantea baita ere sumar bere ordezkaritza izatea. Ze, bueno, eszenatoki berri honetan garbi ikusi dugu akordiotara iritsi behar degula. Eta, bueno, gu beti egon gea prest akordiotara iristeko gure programa ulertzen eta asumitzen dutenekin, hau da, ezkerreko indarrekin. Eta benetan akordio programatikoak importanteak izango dira. Ez izan ere aukera bat ere bada, ez? Orain arteko gobernu formatua mantentza hurrengo 4 urteetan ere. Hori da guk aurrean daukagun eszenatokia, gu ateatzen gea irabaztea, hori garbi dago, baina baita ere errealitatea badakigu zein dan. Orduan, garbi esan du baita ere gure presidenteak akordiotara iristeko Yolandarekin prest dagoela. Honekin bukatu baino lehen aipatzea, ez, nola tiratzera kontaketa hastear badago, hauteskunde egunerako, eta kanpaina hasiera okerrez nabil, hemen Bizkaian egingo duzue, Bilboko itsasmusean, hemen alboan hain justu ere, ez, beraz bukatzeko ez izango da bertan gailenduko den mezua. Aurrera jotzea edo atzera jotzea. Hori da, daukagun dikotomia, hori izango da. Eta nik, neuk, esango menuke, behar degula Euskadi hoberen bat, Espainia hoberen baten barruan. Eta hori izango litzateke nire mezua. Premisa horri iritzita hemen utzi behar dugu gaurko elkarrizketa. Maria Luisa, mila esker gurekin tartetxoa gaur hartzearren. Urrengora arte. Urrengo arte, nahi ezun arte. Besterik ez gure aldetik, hauek izan dira gaurkoan jasotakoak, hauek eta gehiago 11.eus atarian. Bihar arte.